Beira, ni konsideratzen dut hiru aukera baneuzka eskutan erantzungo nizukela. Honen hau da, txarren hau da, eta hori, bueno, berdintzu zait. Baina aukera bakarra dagoen kasuan, ba, nire buruak alde praktikura jo, eta esaten dizut, aukera bakarra hori da niretzat, aukerari onena eta aukerari txarrena. Eta bi angulo desberdin dauzkat behiratzeko, orduan behiratzen diot, konsideratuz ba, hori dela aukerari onena, ez dago beste erremedi horik. Nik sorpresa hartu dut, bereziki esan dezagun sorpresarik ez dela egon ikustean. Edo nire nik lehengo finalista guziak pasako zirela finalera, nahiz eta banaka hartuta, bakoitza denekin fedea edukitzeko baina motibo banuen, gero denekin gauzatu izana hori uste dut baduela harrigarri puntu bat, eta alde hortatik sorpresarik ez egotea izan denetzat sorpresa handiena. Dudik gabe nire ustez bersoaren muina esaten den hortan dago, edo zein ideia ematen den, eta nola erantzuten zaion gaiari konkretuki ze diskurso ematen den oso modu agerikoan, edo esan gabe doazen partetan ze diskurso doan. Baina horri eusten dio bersoaren alde formalak edo azalak nolabait, eta uste dut bereiztezinak direla, nik bereiztezinak ikusten ditut, eta errimen aukeraketan ere badago ideologia pixka bat, edo esan dezagun bersoan ze esaten den eta nola esaten den uste dut batak besteari eusten diola eta batak bestea elikatzen duela. Orduan abia puntua esaten den hori dela onartu zuen ere kasuan, ez unge gutxietxiko beste aldea, eta iruditzen zait bersoak ere gainera bere joko alde hori eusteko, joko errima, joko kantakera modu, hori ere azpimarratuko nuke, zen bersoa ze esaten den eta nola esaten den, baina nola esaten den ez da bakarrik errima edo teknika. Uste dut nola kantatzen den oso importantea dela, eta hori batzutan azten ari zaigula, eta hori bai bereziki azpimarratuko nuke, bersoaren alde kantatua horrek kezkatzen hau ze bilakaera duen. Nik uste dut duela lau urte burualdi eta gorputzaldi honean iritsi nintzela, oso ongi joan zitzaidala goiza eta oso zaila dela berriz ala ateratzen, behar bada arratsaldea hobeki joan litekela. Orduan ez dut nire burua lehen baino okerrago ikusten, eta bueno, lehen iritsi bazen berriz hola eginez gero, ba iritsi liteke, baina nik uste dut ondokoek beste hainbeste ere egiten dutela eta egin lezaketela beste hainbeste eta gehiago, eta orduan ba enaiz txoratuko pixkat. Horri begira edo horri begia kentzen pixka lasaitasuna bilatzen, ez, begira. Baletor eta ez baletor, gustora hartuko ditut bi aukerak, baldin eta nire buruarekin kontentu balditzen banaiz. Horrek bere garrantzia duela aitortuta eta neu ere gainera horren parte sentituz neurri batean, eta uste dut bisualizazio horrek batez ere, bueno, historian bakoitzak izan duen espaziotik eta espazio pixkat zabaletik eta espazio estutik eta reprimitutik, hor badago noski uste dut bersogintzan edo bersogintzaz haratagoko injustizi eta zapalguntzen historio luze bat, eta alde hortatik pixkat hori redimitze aldera lan handia dagoela eta bisualizazioak kriston garrantzia daukala. Hori esan da gero, niri pixkat nekarri zait matematika hutsetara errenditzea gai hau. Eta uste dut matematika hutsera hitz eginez gai honi buruz, gai honi lagundu, baina kontra kasik gai hori egiten diogula, eta nik neure ingurukoak, ba, bera, nik Unai Iturriaren ondoan kantatu izan dudanean ez naiz bestelakoa sentitu, eta Maialen Lujanbioren ondoan kantatu izan dudanean ez naiz bestelakoa sentitzen. Uste dut euskaldunen eta
euskarazko sorkuntzaren festa handienetakoa dela, handiena ez bada edo bueno, handienetakoa dela. Eta Euskal Herri baten euskaraz bizitzeko ametsa gutxi gorabehera irudikatzen duela. Nik nere baitan energia hori sentitzen dut eta ematen ere saiatzen naiz eta funtzio hori ematen egun horri bete-betean eta behar bada bere funtzio nagusietako bat bezala konsideratzen dut. Orduan bersogintzaz haratagoko esan nahi simbolikoa handi bat du noretzat egun horrek. Bestalde energia akumulatu guzti horren barruan bizitzea bat dagokigun lekuan edo dagokidan lekuan, egi esan nahiz eta hotz mantentzen zaren bersotarako oso ederra da eta oso privilegiatua sentitzen naiz. Bestalde bersogintzari begira bada pixkat bihar egin genezaken saio batek baino askoz ere foku eta dimensio eta transzendentzia handiagoa duen saio bat eta berso bakoitza kasi desproportzionalki izugarri enfokatua dago eta hitz bakoitza pisua handia hartzen du. Orduan horrek ematen du bertigo handi xamar bat ere bersotarako eta bueno, hori guztia nahasten da bekeko egunean eta orduan saiatzen zara badatozkizun energien eta dauzkazun presio puntu gorenen artean zeure orekatxoa bidea zen.